2022 urtean zaintzaren diagnostikoa egin zen, Usurbilen, herritarren parte hartzearekin, eta gero ja aurraketa bide bat hasi zen, eta harrapatu gintuzten. Hau da, taldeak osatu behartzian, eta gure teknikariak eta alkatesak, eta venga, ez zuen laguntza behar dugu. Sarea botatzen. Sarea, eta hola, hor gauden bostak, hola gaude. Hola, aztizan, nik uste sare hori bota inbar dala, ez? Eta niretzat, gauza asko hitz egin dira, baina gu izan gera, eta gera pixkat herrian entzuten ari garena, begirada ere saiatzen ari gera aldatzen, eta gero, Maider teknikariarekin hilero elkartzen gera, eta guk, herrian ikusten duguna eta sentitzen duguna, Maiderri helarazten diegu, ez? Orduan, guretzat erosoa da egiten duguna, lana, baina erosoa da. Zeren, beste guzti hori udalak egiten du. Guk egiten dugu pentsatu, ez? Hitz egin, konpartitu, eta baita ere ekintzak, ez? Eta, lehen ikusi dugu dokumentala, ez? Ikusi gabe genuen, eta, asko moitu gaitu, batez ere hor gertu egon garenei, ez da? Eta baita ere, hausnarketa bat egin genuen, izan zana, gu bostak, lauak hor gaudenak, zer geran bakoitza, eta ez da kasualidadea denak egon gehala gaztetatik bolondrez taldeetan, batzuk ere jubilatu dira eta jarraitzen dute bolondrez lan hori egiten. Orduan pixkat nola lortu sensibilidadea, herrian, konturatzeko zaintzaren gaia, ze garrantzi daukan, eta pixkat erronka eta modura ere ikusten dugu bolondrez zorro bat sortu nahi dugula, hori da Maiderrekin eta udaletxekin batera egingo duguna, baina jakin behar dugu ze eskatu jendeari eta zenba denbora eskatu, eta hori oso argi daukagu gure gizartean, hori kontra dijoala gure bizitzarekin. Orduan, kontraesan hortan, egin behar dugu jendia konbentzitu, baina denbora gutxi eskatu bat zaio, baina eraginkorra. Eskertu nahi dut ere isilean, bolondrez lanean dabiltzanak, egurtegira juten, batzuk igual otoitza egiteko horra dineko batzuekin, beste batzuk baita esperientzia eskolakoa, akompainamentuak egiten, hau da, isilean jende asko ari da lanean, eta nik uste dut hori esker honekoa dela eta honek zentzua daukala, herri zaintzaren modura, eta bukatzeko pixkat animatu nahi dut jendea, gure taldera etortzera, azkenean orduet eta erdi, gainera erlojukoa gera, hau da, azten gera eta bukatzen gera, eta bakoitza bere gauzetara, eta pixkat animatu nahiko nuke komunitate lantaldera etortzea gurekin. Nik uste dut, hor bai dago emakume asko gera, gizonak animatu nahi ditugu, eta baita gazteak ere bai.